Hitza batzuentzat giltza, hitza besteen baldintza, batzuentzat hitza bestetan ainitza. Eta lagun dezakena baita etxitzen duena, bitxikeriz jantzitako balio komuna. Nora ote goaz, zein da helburua, erantzunkizuna, gure etorkizuna, askatasunera, etxipenera. Nora ote goaz. Hitza komunikatzeko, hitza harreman sortzeko, batzuetan goxo, bestetan gaizto. Goiti tira dezakena, baita kolpatzen duena, emozio desberdinak bizten dituena. Nora ote goaz, zein da helburua, erantzunkizuna, gure etorkizuna, askatasunera, etxipenera. Nora ote goaz. Adierazpenean gora hitza bai, adierazpenean gora hitza, adierazpenean gora hitza bai, adierazpenean gora hitza, gora hitza. Nora ote goaz, zein da helburua, askatasuna, etxipena. Nora ote goaz, gora hitza.